Palagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz eta oraingo hortan Totally Accuracy gura de Vader Battle Simulator honetara gauzatxo berriak dituelako eta hori apur bat praktikatzen gara bat jolasten. Honako pertsona hauek ia zer moduzko bateria ateratzen zaigun. Burukariak eta bueno, lehenko bat irazi dugu. Orduan, zer behar dugu. Eta guazen borrokara. Lapurra bertzenagoen kontra. Borroka oso inosoak dira, baina bueno. Dutxen hemen etxaia zintzuk den eta hori ikusteko moduan gaude. Goazen batailara, pikak eta bueno, gure pikero hau moskortuta gelditu da. Falloak ere baditu, baina bueno. Pizkanaka bagoazen. A ber, osea hori hitla bakarrik. Eta hauek biak ez daki egiten dabiltza. Bueno, se tuvo de berriro. Bortitza izan da. Langoa ganatu dugula. Vale. Haciendo dugu. Eta babi arkulari hemen. Eta listoa. Eta beste nesko bat. Flankotik ere zetzeko. Hasi dira eraso egiten. Eta bizkanaka bagoaz aurrerantza. Arkeruak tiroak egiten. Arku eta betxiekin. Bueno, gure tropak ez
dituzte hiltzen, ba, ondo guretzateke. Eta erazi du. Eskularia garrantzitza izango dira. Oh, pikak. Seguro. Botella orain. Ala. Egiten. Ia hilda gaude. Badao. Pikak. Jarriko ditu honetako batzuk. Atzetik garlari batzuk. Bueno. Korri izan da. Horretitia trabatuta. Eta irabazi dugu. Zer dira hauek. Urrak eta katapult. Eta guazen borrokara. Gureak ere hiltzen doaz. Bale, guztiak ez dira hil. Ai. Eta guazen borrokara. A ver. Habría que ser esta. Ninja. Ninja. Eta ez gaituzte berriro. Vale. Eta atzerago. Pika.
goaz. Ala, zuen erditik doaz. Orain Karga susita Baina gortik Gorta egin dute Eta irabazi dugu. Zertzuk dira. Ah, vale. Eta guazen borrokara. Borrokan, samuraiak, berlariak, eskutuak, ala. Samuraiak, guztiak hilda, hemen kriston borroka eta galdu dugu. Vale, orduan. Samuraiak. Eskutuak enduko ditugu. Honela. Eta hor. Vale. Ah, ese. Vale. Ahí espera durar. Tira. Bye. Y orain. Eta irabazi dugu. Vale. Eta guazen borrokara.
A ver, me subes una suaste. A ver. Vale. Escudo. Horra, bazen ba bataiara. Eskudekin babesten gara. Otxigatik, No escuto con esto. Lapurrak ama laburrak zabiltza. Ba, gureak izango dira. Eta erasi dugu. Orain. Zerango gara eta hemen. Ba, gauza kurioso jarriko ditugu. Hemen Donald Trump. Eta hemen ba, jarriko ditugu. Pertsona guztiak. Ikusiko duze barregarri edo ze gauza kurioso gertatuko den hemen. The wall just got 10 feet higher. I would build a great wall, and nobody builds walls better than me. Vale. Jarriko ditugu. Napoleon gerlarek ere bai. Zer gehiago. Eta bea zantzak. Eta berriro ere. Ara. Gaiztoak dira. Vale. Esta cosa la tengo. Bat. Eta jarriko ditugu. Zombie basi bat Horra. Hor zombien modu erasotzen daude. Erasotzen. Soma txingun. Hasiko da soma txingun. Jarriko ditugu soma txingun gehiago.
horretara. Soma txingun, eta hau izango da azkenengo bataia, apur bat. Eta gero jarriko dizkizuet... agertzen denetzatu guztiak ea, zeuna asko gertatzen den. A ber... Tenen estar... Hala... Chicken mama. Eta orain, bai, azkenengo bataia. Azkenengo defentsa egiten. Eta erasi dugu. Hau izan da dena lagunok urrengora arte, agur.